Io
berezko misterioak sendotu zenituen. Eta zure seme-alaba egingo dutuzula harrigarria badirazi. Egizu, zure seme-maitearen hitza entzun izatela, harekin zeruko zorionean parte izan dezagun. Zurekin espiritu santuarekin, jaiko karrera bizibelita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Presentzia hori osatuz baita
gurekin bizi diren pertsonekin halako festalikoa, alaitasuna, horiek denak bizitu ahal izatea. Eta hemen, errazkinen urtero, transfigurazioa, jaunaren atzalatzen oskatzen dugu, kontutan izanik momentu oso berezi bat. Jesusen bizitza evangelioek ikatzen dute momentu berezio. Hango mendi batean, Tabor mendian zuzen ere, gaur egun badago monasterio bat, eta jende asko iotzen da, mendi jakotxeak autobusan eta ez dira pasatzen, errauretan ez dira dukabitzen baino, kotxe ere badago gora iriatzea, eta handi bista edarra dugu, handi inguruko bista edarrak, eta hantxe gertatu zen momentu berezio. Evangelioak irakurrita ohartzen dira, Jesusek momenturik berezienetako 12 apostoluetatik 3 bereizten zituela, aparteratzen zituela, Pedro, Santiago eta Juan. Eta hain zuzen ere, hau dugu, horietako momentu bat. Honek, ulertzen ematen dugu, oso momentu berezia izan zela. Bestaldetik, ohartzen dira, Jesusen irakaskenetan ze garrantzia duen betireko biziak. Baita ere, munduetako biziak garrantzia du Jesusen irakaskenetan baino betiko biziaren ikuspegia izan da. Eta nola doke, azaltzea, eta transfigurazioa pixka hori da. Mundu honetan bizitzen hastea beste munduan biziko dena. Zeruaren eta lurren arteko nolabakien elkartasun hori, lotura hori adierazten da transfigurazioan. Eta horrek, alde batetik, animatzen zituen apostoluak, Jesus ikusita modu gota, antzalakoa, bere izan guztian, baina aldi berean ere, halako poz sakon bat sentiarazi ziren bihotzean. Horregatik bertan esan zuen, ze erarki duen. Egin izango, 3 txango. Bata Eliasentzat, bestea Moisesentzat, eta bestea guretzat. Pedrok sentsazio hori adierazten du. Gero, etorriko ziren momentu gogorrak, momentu zailak, bizitzan dituenak bezalakoak, bizitzan gogorrak ditu. Horregatik, haientzako seguru esutzatu zaren importantea momentu da. Bihotza horreko zuten, hor sentitu zutena, hor ikusi zutena. Eta momenturik zailetan, halako indarra sentitu zuten, aurrera segitzeko, amore ez emateko. Gaurkoan eskatzen dugu gure jaunari, hoixe ematezkeula guri, indar hori, kimen hori, fedeari usteko, altxorra mundian kaso eguna, benetan beti estimatzeko, eta bere graziaz aurrera esentu, eta besteekin konpartitzeko gauza izan izan. Eta egin ditzagun horrein dut eskatu. Eskatu dugu, eta narrazteko gure horrein dute. Elkartasunean, adiskidetasunean, giro honean, fedean, bizitzeko aukera izan dezagun, eska dezagun jaunari. Gure
garbi gaitzazu gure pekatuetatik, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zu egin, gora bihotzak, eskerrak jauneko gure jaunari. Egokila bai eta zuzen, nola eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jauneko al guztigun beti egitu guri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronek, geurea bezalakoa zen ere gorputza, argi betez jantzita agertu zuenean, bere hitza erakutsi zien aukeratutako testiguei. Horrela, prestatu zituen bere ikasle bilantzak, gurutzearen lotxarriek gaitzeko, eta elizaren buru izanik, bere gorputz osoan argi egingo zuen dizira agertu zuen guragana. Horregatik, zeruko talde guztiekin, gurean beti eta beti goresten zaidugu, zuri jainko guztiz handi hori etengabe kantatuz. Honen bitartez, horrekin
egin dezagun motoruz. Jainko jauna, zure semearen egintza agertu zenuen antzatatza egonean. Iguzu zure eskutik hartu dugu kanari honek zure semearen antzeko egintzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kutatu gara, paneletxo bat, hasi gure ospatzeko eta urte askoan zanateke. Jauna zuekin, Erika zaitzatela jainko guztiaduna eta semean eta espiritu santua zoazte jaunaren batean. Dio,